Argola makurra bailitzan, zabaian dilindan, nago beharturik ibiltzera gauero museoan, naiz eta bihurtu alde batera edo bertzera, ezin egin iezio hartu beharra daukat preso naizela. Ez da erraza egoera honi aurre egitea. Gauero kalera jeisteko, arnasa hartzeko eta burua argitzeko beharra sentitzen dut. Eta badirudi, ni ez naizela bakarra. Argezagun airea, etxeko atariaren danbadaz, aizearen hotzaren ukabilkada, sirimiri leunaren erzela, berri den gauaren isla da. Hau bai dela eguna ongi hastea. Egunaren lehenengo argi izpia. COVID-19 nire hirira, nire bizitzara heldu zenetik, egunak oso gogorrak eta oso antzekoak bilakatu zaizkit. Iratzarri, jeiki, paseatu, gozaldu, lan egin, erosketak egin eta etxera bueltatu. Hori izan da nire errutina, gu guztion errutina, hainbat astetan zehar. Ezagutzen dugun mundua gelditu eta nola ez, gizarte neoabidadurista honen erdia zoratu eginda. Honek guztiak honegin didala aitortu behar dut. Beno, honegin baino, nire mesederako erabiltzen jakin izan dudala uste dut. Etxea berrantolatzeko hastia hartu dut. Aspaldiko partez, gitarra jotzeko aukera ere bai. Osatzeke neukan koreografia antzaiatzeko, musikarekin beste unibertso batzuetara bidaiatzeko privilegioa, gure zinemagilei esker, barregin zein beldurra pasa dut. Niretzat ez ezagunak ziren idazleekin gozatu eta nire pasarterik kutxunenak freskatu ahal izan ditut. Uste nuena baino gauza gehiago egin daitezke lau pareten artean. Gure abileziak garatzeko aukera izan dugu koronavirusaren kontu honekin. Abileziak eta zentzumena. Berriz ba! Utzizu tomate hilekoa botatzari, zera jango ditugu ero? Jo, Arnaldo, astero gauza zikinagoa jaten dituzula. Entzumena batez ere. Konfinamenduaren faseek albidetu ahala, gari, garagar, erremolatxa eta patataz beteriko lurzailagoetara bueltatu naiz. Arnasa hartzeko eta honetaz guztiaz deskonektatzeko. Beno, deskonektatzen saiatzeko. Izugarria da zelan natura berrosatu egin den planetaren erritmoa jaitsi dugunean. Kutsadura murriztu eta animaliek euren territorioa berreskuratu dute. Ederra. Ahaztuta nituen inguruko herri txiki hauen lasaitasuna eta edertasuna. Hitzen bidez, azalezinak diren vibrazioak sentitzera heldu naiz solo hauetan. Hain azalezinak, munduko beste aldera egan egiten nuela sentitzera heldu naizen. La cara más bonita que he conocido, soy la fotografía de un desaparecido, la sangre dentro de tus venas, soy un pedazo de tierra que vale la pena una canasta con frijoles, soy Maradona contra Inglaterra anotándote 2 goles, soy lo que sostiene mi bandera, la espina dorsal del planeta en mi cordillera, soy lo que me enseñó mi padre, el que no quiere a su patria no quiere a su madre, soy América Latina, un pueblo sin pierna pero que camina. Oye, tú no puedes comprar el viento, tú no puedes comprar al sol, tú no puedes comprar la lluvia, tú no puedes comprar el calor, tú no puedes comprar las nubes, tú no puedes comprar los colores, tú no puedes comprar mi alegría, tú no puedes comprar
Gogorra izan da pandemia honen ondorio zuzenak pairatu behar izatea. Beste behin, kapitalaren eta patronalaren interesak langileriaren osasunaren gainetik jartzen saiatu dira. Baina beste behin ere, langileriak eman beharreko erantzuna eman du. Planto eta txera. Ospitalean bizi izan dugun egoera ere ez da batere erraza izan. Egunero hildakoak, kutsatuak. Eta ez ziren gutxi. Gogor egin behar izan dugu lan, eskura genituen baliabideekin. Gau amaiezinak igaro behar izan ditugu hemen. Eskabidean ta txori beltza. Berdin dit mediku, erizain, garbitzaile, zelari, zahar egoitzetako langile, dendari edo garraiolari izan. Gure osasuna arriskuan jarri dugu bizilagunei mesede egiteko, eta nekez egindako lan oro baloratu eta txalotu egin behar da. Eroi hitzari balioak kendu behar diogu. Hemen ez da eroirik egon. Profesionalak baizik. Alegin dipitzen hola, vertikalki, eta justo gure paparan erdi arte. Bai, aldosuna bat. Hortik gora. Da hemen, jentik izan, hau errez nahi ditxo, bordu nahi apurtxua gehi, haino gehi. Apurtu gehiago. Eta errez hauain, sartu apurtxua. Hau zein genke, hau egin zenke lurrin. Gu guztiok batera, izaera eta elkartasun kolektiboa berreskuratu dugu. Individualismora bultzatzen gaituen sistema honetan, bizilagunari arreta eskaintzeko denbora hartu dugu. Baina zera galdetzen diot nire buruari. Deskonfinamendua guztiz ematen denean, zer gertatuko da? Orain arte bizi izan dugun individualismo eta destruktibismo horretara bueltatuko algara? Edo benetan ikasi aldugu gizarte honen pausuak moteltzen gure amalurra eta bertako biztanleak zaintzeko? Garazi, parkatu, etxaitut ikusi. Julen, ni ere despistatutan enbilen. Bera, kontatu ziaten beste unean txiste bat, oso honen, ez du kontatzea? Bera, kontatu dizut. Bera, nork asmatu zuen koroa birusa. Juan COVID-19. Joan behar dut. Txen, garazi, txen, ez ahaztu, ez erosi maskarillak, erosi mas baratillak. Batzuk, hobeto egin diogu aurre konfinamenduari beste batzuek baino. Niri behintzat, nire burua eta inguratzen hauen errealitatea hobeto ezagutzeko balio izan dit. Lasai, pose dramatikoa baino etzen hau. Ez naiz beste batzuk bezain zikina. Ea gai garen ikasitako guzti honekin bizikidetza kontzienteago bat marrasten. Ea guzti honek buruak argitzeko baliote digun. Egunon? Opa, egunon. Deskonfinatu bat mesedez. Musikan aurrera bultzatu gaitu zenak. Ez itxura, ez moda, ez arropa, ez apopa, ez patxangeoa. Irlako kultura ez da